Hemen zuhaitz batek duen altuera da eskatzen digutena. Zer dakigu? Zuhaitza bi halako den postea dagoela, adibidez alboan imaginatuko dugu, eta iruditxo baten bidez hau azalduko dugu. Imagina dezagun zuhaitz bat daukagula eta bere alboan poste bat dagoela. Zuhaitzaren altuera ezezaguna denez, momentuz, ixa deitzen diogu, eta alboan jarriko dugu zuhaitza bi halako dan postea. Beraz, hor alboan adibidez poste bat ipinita, postearen altuera zuhaitza bi halako da. Beraz, ixaren bikoitza da. Eta gero konparaketa bat egiten dute. Zuhaitza postea baino metro bat laburrago dela. Hau da, zuhaitzetik posterainoko, postearen altuerara iristeko metro bat faltatzen zaiola. Orduan, ekuazioa nola planteatzen dugu? Ixaren balioa gehi metro bat eginda, hau da, zuhaitzari metro bat gehituta, postearena lortzen dugu. Oso ekuazio erreza lortu dugu. Zatitzaile gabekoa, beraz, lehen mailakoa denez, atal bietatik ezkerreko ixa hori kentzen dugu, eta lortzen dugu ixa dala bat. Zein da orduan zuhaitzaren altuera? Metro batekoa. Ixaren balioa bat izan dalako. Eta ez dute galdetzen zein dan postearena, baina idatz dezakegu postearen altuera 2 metrokoa dala, ze zuhaitzaren bikoitza da. Honela geratzen da ondo soluzioa eta datu eta ezezagunen aurkezpena, ez duzu gehiago idatzi behar. Soluzioa, zuhaitzaren altuera.